babaka. Eman dudan titulia, hoi, margoari, eta babaka, ziberotarrez nahi du erran, ardiaren kaka. Ez du deusik ikustekorik margoekin historiaz. Nik ez aideat babaka zen maite diat hitz hoi, eta maite diat ziberotarrez, erranik hitza, zeren hizkuntza maite behitut. Ordin, babaka da bi jente, edo bi personaiak, edo bi gaizak algarekin ikusten dira, eta ari diela mintzatzen. Eta berden moran, algarekin dira, bena ez osoik. Bakotsa da bere manea, bizitzeko, bere nortasuna, ezberdin. Eta gero lotura ikusten dugu, hemen pian, marra batekin. Eta hori nahi dueran, algarekin bizitzen diela, bena berden moran ez direla algarekin. Eta da haien artean ez da sortzen da, eta hori da historia, margoena. Kolore aldetik beltza da nagusia, beltza eta grisa, zuztut, nagusia, margo honetan, eta gero ere gorri da fuksia, gorri fuksia, izigari bizia, maite dut, garaian maitenean zinez erabiltea, kolore hau, eta justo da fondo bat, olako izaiten alda zeru bat, edo zerbait argiaekin ibilten dena, gibelin, eta gero bi entitate horiek aintzinen. Hoi da, historia, eta ez dakigu zer gertzatzen nahi den haien artean, haien bi jenten edo bi gaisa horien artean misterio izanen dela.